nahi genuna zen, historialariek dokumentu berri bat edukitzea. Honetaz idatzi behar dutenean. Historialari bat lanean hasten denean daukan dokumentu bakarra da, ofiziala. Estatuak sortzen duen dokumentazio ofiziala. Naizta entzutegi nazionalak hori bukatu. Guk nahi genion eskaini etorkizuneko historialari beste dokumentazio bat. Ondo oinarritua, ondo finkatua, ondo aztertua. Balio ez ziguten gauzak ez ditugu erabili, edo frogatzerik lortu ez dituen gauzak, kanpo utzi ditu. Soilik frogatzea lortu dugun dokumentazioa jarri dugun liburuak. Hemendik aurre izango dituzte bi bertsioak. Eta eurak aterako dute ondorioa, zein den sinesgarriagoa edo zein den egia. Egiatik hurbilena dagoena behintzat.